Kaixo, gu, Ester eta Noa gara, eta gaur oiazko zerra, saltza misteriosuarekin egingo dugu. Tomate bat, gatza, irina, piper berde bat, tipulata erdi, ogi zerra, basmati arroza, azenario eta erdi bat, bi arrautzak, oiazko zerra, olioa. Orain saltza egiteko barazkiak mozten ditugu. Eta horrela geratzen da. Orain, sarten batean ipintzen ditugu barazkiak eta olioa gorritu arte. Orain, ogi zerra ipintzen dugu. Ogia barazkiekin nahastu behar da. Hau ez da derrigorrezkoa, baina guk ardo pixka bat ipiniko dugu. Ardoaren alkohola lurruntzen denean, urezko edalontzi bat ipiniko diogu. Gutxi gora bera horrela egon behar da. Beharrezkoa da gatza ipintzea. Orain, oiazko zerrak egingo ditugu. Ogi zerrak egiteko bi arrautzak eta irina beharko ditugu. Oiazko zerrak egiteko arrautzetik pasatu behar dugu, eta gero irinetik. Orain fritzen ditugu. Horrela garatu behar dira. Orain saltza likuatuko dugu. Eta horrela geratu da. Orain basmati arroza egingo dugu. Arroz egiteko edalontzi bat arroz beteta eduki behar dugu. Eta kazela batean ipini behar dugu. Gero, 3 ur edalontzi urarekin behar dugu eta ipini. Eta 15 minutu barru egingo da arroza. Eta horrela geratu zaigu.